Arratsaldeon lagun maiteok! Aupa zumarra bat! Eta urretxu ongi etorri gure geltokira guztioi! Esta zaitezte arratsaldea zezin batez gozatzeko! Kaixo, urretxu! Zer? No, ez dute... Hau ez alda, urretxu? Eta, zerri da bau? Zumarra, ze arraroa nik onelako hankasartze inozo izatea, ez da? Tira, baina, gauza bat egingo dugu, bira. Hankasartzea konpensatzeko, Xori Errezinula izeneko kantu polit bat kantatuko dugu denok elkarrekin polifonikoki. Ne alduzue? Ea ba. Xori Errezinula udan da kantari, zeren orduan beitu, kampuan janari. Dindandon, txirrikan pola roxa, Zumarragako alkate jaun prestua, zure bila dabil. Txirritxusia, mugi purdia, dindandon. Entzun duzue. Begira, Zumarragako alkatean nire bilamen dabil. Ziurrena, sariren bat emateko izango da. Bere alaxe etorriko naiz, Bueno, Esker, txibitón! Piskor! Hola, xe! Ja. Listo, txibitón! Fundamentu gabeko abisu baldesterik ez da izan, beraz. Ikusi alduzue, atzeko maniki horiek pixka bat aldatu dira, ez da?
eskerrak ez diren mugitzen. Eta eskerrak Mirri eta Txiribiton ez diren oraindik ona etorri. Badakit, aukera hau aprobetxatuko dugu, berriro ere elkarrekin bakarka kantatzeko, Ea. Xori errezinula... Ni pentsa, txori errezinula berriro ez! Baina, Mirrita Txiribiton! Ekaiz tropikala baino arriskutsuagoak zarete. Mela egin dautzi nauzue, kontxo! Mela eta blai. Urola ibaiko urkutsatuaz gainera. Urkutsatua? Orduan gaixo jarriko naiz? Berezita daukak, Bakarrik kantatu nahi huelako. Txiribiton eta biok diskriminatu egin gaituk. Gisa joago, Txiribiton? Lasai, morresko, nenok batera kantatuko diago. Xori errezinula! Ni pentser, kutsadura! Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da hitogarria. Aizu ama, kotxeak ejario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez pasaio, beti puntuan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aizu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik ez inori, txergatik bizi behar ostartean erotuta, zaila gaitexen deno, konponbidea baduta. Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da hitogarria. Paper zarrak berriz erabiltzeko, jasontzi urdinetan egurrik ez da beharko, zagurrak alde batera, ta beirak aparte jaso, badaukagu zerregina, hobetzeko pausoz pauso. Eta kabo, aipila pozointxuak, naturari dakarskio honek kalte berritxuak, ramankuru txikia bizitzaren askenean, arriskutsuagoa da bere indarra galtzean. Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da hitogarria. Sartu txirrina hundatu baino lehen. Ulala! Maitane segurola! Manuel zu ezagutzeko gogoa! Barkatu, baina nortzara zuan dereño pinpirina? Maripepis dindandon! Maripepis dindandon? Bai, tiratu belarritik eta hor konpon!
saltzailea mirariak egiten ditut. Sesio bakar batekin, lirain eta polit utziko zaitut. Barkatu baino nik ez dut zure potingen beharrik, oraindik gane sasoi betean nago. Gezurra, opo! Ara, begizuloak, aurpegian ximurrak, grano bat, bi grano! Belarri handiak, sudurra okerra, desastre hau konpondu beharra dago. Zatoz, Fashion utziko zaitut. Mila eta 200 euro kobratuko dizkizut. Eta betaurrekoak de balde. Ai, ene, Pepillo, nik ere lifting sesioa ingo dizut. Eta de balde! Zorri honea! Alkia, cipi, curuku. Bapo. Bapo, ay. Ese, haha. What's it? Hip hop. Ha. Empurdia minha. Zerbait falta da, bai. Badaki. Gora eta bar! Gora Xumarraga! Ai, perre txiko maitxok, badakizue, denok, genio hutsa naizela, Bai, lagunak txirikatzen, baina beste kontuetan ere bai. Eta gaur zuen aurrean hemen, zuzenean, ikustezin bihurtuko naiz. Ikustezin! Au revoir! Ikusten aldauzue orai? Impiusiblea batzuek nik ustea. Ikusten dauzue, nor naiz ni.
nago? Baina txistu balio, Seguru Paco Rabanoren betaurrekoak erabili dituzuela, Edo ekiz espiak. Bizkorra zarete zuek ere, Eskerrak, txirri eta txiriton, tontolapiko arruntak dire. Arruntak, Horiek, teleskopioa erabilita ere. Egin duten ikusiko. Kaixo, launok. Ikusi alduzu emirri? Nago kemen! Berarentzat gauza notizia garrantzizko bat emazmen behar diot. Txorradaren bat seguru. Nago kemen! Ez dago beraz. Lastima, postariak beretzat sekulako oparia ekarri du. Baina azaltzen ez bada, jajai! Txirri! Nago kemen! Txiriton esan diaten nagoela hemen! Palabrita del niño Jesús. Jopinas? Beste opari bat idali didate, zuen! Txiriton! Kakasarra! Desastrea! Erruan irea da, Dakizu zergatik? Superbotereak eukitzeagatik. Noski? Zuek ikusten al nauzue? Seguru ikusten nauzuela? Eskerrak! Nago, luego existo. Argi, orduan, urrengo abestia, neuk bakarrik aukeratuko dut. Kitxo! Geldior, fantasma. Hemen kantuak hiruron artean aukeratzen ditugu, Orain ikusten nauzue, Bai. Eta orain entzuten nauzue, Bai. Txiribiton, inmutu haiz, baina gorra ez, perfectamente entzuten nauk. Bai! Nahiko, ze kakanazte dau, Arritxago babolio, urrengo abestia aukeratu diagu Txiribitonek eta biok. Bai! Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez.
gure izarrak etxera zer eramaten duen. Zozketa egin dezagun, Pepito. Bai, izar zozketa! Ia ba, Bueno, aur denak apuntatu dira. bolatxo guzti hauetatik, bat bakarra aterako dugu. Ia ba, zein den... Urdin hau, isiltasuna mesedez. Eta gaurko protagonista... Iratxe Irigoyen! Arratsaldeon, Iratxe. Arratsaldeon, aizu, Iratxe galdera bat, ez zinen bakarrik etorriko antzokira, ezta? Ez, Zeinekin etorri zea? nire lengusuakin. Lengusuekin? Ederki akompainatuta orduan? Bai, Bai, ederki. Ze dotore, Iratxe, zertzara Zumarragako butanera? ez, Ez? Nongoa? Gabirikoa. Baina butanera bai, baina gabirikoa, oso ondo. Aizu, telebistan zaudela aprobetxatuz, norbaiti muxo handi bat bidali nahi diozu? Nire familia zait. Familia osoari, ederki bat, txaloa bere familiarentzako! Txalo ikaragarria, eta orain Iratxe, katxiruloak ipintzeko gara iritsi da. Baza, Iratxe! Tokat bihotzan ikauza huetarako, zenbat lan. Ederki ba, Iratxe. Ikus dezagun, bizikleta bat badago, baina arpegi guztien atzean opari mordua dago ezkutatuta, beraz, zorte hon, hartu erruleta, Eta- hartu lasai, eta eman nahi duzunean! Baina ze zorte txarra auki duzun. Sorgina tokatu da. Sorginak ez zigun bere sur nazkagarria eman nahi, baina bai, bere erratzistrina. Jo, Iratxe, baina ze zorte txarra. Erratza, izu. Bueno, Iratxe, zer egingo duzu erratzarekin? Gabiri garbi utzi. Egan egiten duen probatu, bai ez? Bai. Noski, Noski, guazen ba, bai, gero arte lagunok! Bueno, agur. Costa Rica, Britania. Costa Rica, Britania. Oh. Oh. Aulkia. Chipi, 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 chipi. Ta. Plas, plas, plunch. Au, au, ta curdia miña, au. Ta, plas, plas, tu clonch. Miño, miño. Chipi, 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 chipi. Chorroco. Cosi, cosi, choin, choin, choin. Bye, bye, bye. Ay, alquia. Cosi. Hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop. Hip, hop, hip, hop, hip, hop. Ha. Hip, jump, Ipurdia miña, da sueku, dani miña, jo, au, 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 jo.
Pirinioan lokartuta gota. Pirineoetako hartza ematen du. Kamilo! Utzi nagikeriak eta mugi ipurdia. Lodi ederra. Ze? Paso? Paso egiten duela? Aizak, txirbito, baina, ze jarrera klase duk hori? Aizak, txiribiton. Txiribiton, Txiribiton! Txiribiton! Ze? Ez daukak lanerako gogorik, ederki da, ondo da. Tira, oa basieste egitera, eta bitartean mirrik eta biok, kantu martxoso bat kantatuko diegu. Horixe, oa! Behingoagatik ez du partitura txapustuko. Txiste ona, txiste ona. Ze? Kantatu nahi duala? Amigo! Beraz, lanerako gogorik ez. Eta juergarako beti prest, ez da? Txiribiton, lau mukipolit alferrik galdu ditu, Albondigadorrak entzitezken horiekin, Horrelakorik eten duenak ez du gurekin batera kantatzea merezi. Ez. Ja da, ez ditu, lau. Bost muki, hori beste kontu bat. Ederki, oso ederki kontatu dituzue benetan, bai. 1, 2, 3, 4 eta 5! Txiribiton parra! Mirri biurri! Txirri vampiru! Sardina bakala! Bati iru lauta bost, mirri zerdita bost, bost lau iru mita bat, txiribito parra. Errastikoa jantzi, kirola egiteko, besoa kobra salta tartean, astinduan kakegur batean, egin aurrera ez etxi, jota fuego. Bati iru lauta bost, mirri zerdita bost, bost lau iru mita bat, txiribito parra. Aerobik edo fotin, ona dela maña. Bakoitzarentzat badugu plana, nahiko alasai aziztuen lana. Astakeriarik ez egin, hartu tamaina. Bati iru lauta bost, mirri zerdita bost, bost lau iru mita bat, txiribito parra. Bati iru lauta bost, mirri zerdita bost, bost lau iru mita bat, txiribito parra. Txiribuetaka! Ederki! Zatia! Hola sari egiteko, protagonista martxoso eta jator bat behar du. Guazen pertsona horren bila. Martxoso eta jator baten bila, hemen piloa dago eta. Pilo. Bueno, Ja, ikusi zagun. bueno. Neskala mutila, zerretara. Ia ba. Oi, Neska, isiltasuna, Maria Rodríguez! Aupa, Maria! Arratsaldeon. Arratsaldeon, Maria, zenbat urte dituzu? zazpi, Eta nundik antzatoz? zumarragatik. oso ondo. Marragatikan ederki. Maria, konta eguzu zein da ikastolan gustokoen duzun gaia. Inglesa, Inglesa, bai, a ber, zer guzu zerbait inglesez.
Adibidez, Txiriton bestela gelditu zara? Mutu? nola esatun da, kaixo? Hello. Bueno, oso ondo, Zongi. oso ondo. Aizu Maria, eta galdera bat. Zer tokatzea gustatuko litzaizuke, hau da, txirrinda, motxila bat, kanbiten da, lore bat, zer? Ingleseko liburu bat. Txirrinda. Txirrinda, noski, Ara. ba, orain ikusiko dugu, ja Oso ondo, ba! orduan zatoz nirekin, Maria. Jarri hemen. Ederki ba, Hartu indarra. Tira, Maria. Eta zorte hon eskatu. kontzentrau, eta emango! Ai, Maria. Tira, Maria, ez da paiazoetariko bat tokatu, beraz txirrinda ez daukazu, baina oparia ona da. Badakizu ze tokatu zaizun? Ba, MP3 erreproduzitzailea! Bueno. Ara. Ze dotore, begira zure lazoa bezala. Ondo, Maria, dantzan egitea gustatzen zaizu. Pixka. Pixkat, inglesa gehiago seguro, baina bueno, konponduko Inglesa zera. dezakezu hemen, ederki ba. Oso Bueno, ondo, zorionak, suerte, geratu geratu gurekin, laguno. goazen. Costa Rica, Britania! Costa Rica, Britania! Aulkia berriz ez, Mercedes! Txipi, ta, era, plas, ta, zorroko, ez, txuplontzon, ipurdia, miña, ta bera, plas, ta, txuplos, txuplos, ta, txuplan, eta diga, Mercedes! Pusi. Malditi. Così. Mira, gato. Perry. Oh, ipurdia miña. Metiu dari betijo.
polita. Zurea da? Bazen behin, zirkoa. Munduan zehar, ibiltzen zen zirkoa. Zirkoan baziren fakirrak. Fakirrak bolentxe. Fakirrek turbante bat eramaten dute buruan. Eta turbantea zer da hori? Ez? Eta hiltzeetako ohe batean jantzi nahi duzu, ezta? Beti berdin honekin. Ja jantzi nahi du. Jantzi nahi duzu? Nor lagundu behar digu, za? Zatoz, txalabero bat! Zatoz, moñoña! Zure izena? Ea, Andrea. Zenbat urte duzu? 7. Ta zure izena? Abizena. Ez izena? Andrea. Memoria ona! Andrea, eta berez ere galdetu da Andrea. Ze ongi. Bueno, Andrea, nire laguntzailea izango zara, Ez da pentsatu ere Bolintxe, nire laguntzailea izango da. Bolintxe! Bolintxe, nik hartu dut. Aizu, Bolintxe! Aizu! Bolintxe! Bolintxe! Bolintxe, lagundu nahi duzu? Lagunduko dizu. Zatoz. Venga. Jarri behar diozu? Buruan. Ez da heltzen, txikia da. Bolintxe. Bolintxe, txikia da. Txikia. Ez zu txikia zarela. Bera txikia da. Halako ideiak ditu honek. Eldu fuerte, Vale. Indarra duzu? Eldu fuerte, Ez hainbeste. Bat, bi, hiru, nahi duzunean. Txalabarua! Bolintxe, hasieratik esan dut nire laguntzaile izan behar zuela, ezta? Hala da, hartu, igu, gora, ale, hop, hop. Orain pentsa zirkoan gaudela. Beraz, heldu horrela esku batekin, eta bestearekin jarri behar duzu horrela artista. Bolintxe, prez gaude, nahi duzunean, hop! Orain bai, txaloberoa! Heldu behar duzu, hola? Eta lagundu behar duzu. Venga, bat, bi, eta hiru! Listo! Bueno, Bolintxe, orain ezpata jango duzu. Ezta? Hementxe daukat bani ezpata bat. Itxoin pizka batean. Heldu! Begira. Hala, ja. Zabaldu? Eta erakutsi, ea, mozten duen. Mozten du, ala ez du mozten? Txalabero bat, Eugeniarentzat. Nola? Barkatu! Lore bat, beste lore batentzat. Muxo? Bolintxeri muxo? Txalo beroa!
aldaketarena, Txotxolakeria utxa du. Fantasma da. Egidazue kasu. 34 urte daramazkigu hile berberarekin. Txikristonek eta biok bai, Ikordean gero eta hile gutxiago. Tira, baina, begira, estilo aldaketa ondo etorriko zaigu. Modernizatu egin behar dugu gure estiloa, ulertzen? Zuen itxura aldatu nahi duzue? Edo Pakita Zarazo, look berrien arnaza. Pakita Zaratza, de masa, aukiratza. Kaixo, norri izango da nire hilea paindegia inauguratuko duen lehena? Tira, antza denez, ni naiz voluntario bakarra, Voluntario obligatorioa. Miraria beharko duke, lau hile triste hoiekin fundamentuzko zerbait egiteko. Ui, barkatu, nahi gabe izan da. Atención, txiribiton! Entzun, ze kontatzen duen kaixo aldizkariak, begira. Goinkaleko Maria Luisak, Doraemon katu kosmikoarekin ligatu du! Hau garrantzitsua da, Eta Doraemon bilutzik harrapatu dute gainera! Inpilotan! Kosko bilero alakoa! Don Limpio, haixue Don Limpio! Txirrik ere horrela bukatuko dik. Guzti, soi, limpio eta regete limpio! Listo! Musika eta voila! Txirri, kokoriko jarra ematen du, goize ematen du, kikiriki! Zer, itxura zelebrea aldaukat? Barregarrian nago. Tira, normala da, luk aldaketa erabatekoa lehenengoan asmatzea, ez da, erreza. Eta beste aukera bat eman behar diogu emakume artista honi. Ondo da, improvisatu, Zerbait baketsuagoa nahiko nuke. Nire izaera lasaia eta jatorrena isladatuko duena, hori da. Bai. Dindandon, txiribiton! Entzuna eskereko notizia. Mira, betizuko oker, guren jaiekeko pupi txakurrerekin harrapatu dute Habanako ondartza batean. Eta kurruz-kuskus egiten aritu dira gainera. Hori bikotea hori, Anasagasti! Horrek,
txima luzeak dizkike gure txirrirekin konparatuta. Listo! Musika eta voila! Txirri, butano potoa ematen duke, edo ez okerrago oraindik, Josina Etxeberria. Baketsuegia, Pakita, baketsuegia. Gehiago arriskatu behar duzu. Topera, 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 topera. Txiribiton! Aspertzen ari nau, Xaraxa senyoritarekin, Kombrome, kuskuseo aldizkaria irakurtzen jarraituko diat, Zer dau? Txiribiton! Zer da hau? Maitanerekin enrollatua ez dietxe esan gabe? Momentuko beroaldia izan zela, traidore adulteroa, 34 urte elkarrekin, eta orain Maitane pinpirinarekin ordezkatu nau? Dibortzioa nahi diat, iso fato! Listo! Musika eta voila! Rekete jopelas, Txirri, basai jauna ematen duke, Auskalo pitekusa! Hirugarrenean ere ez duzu asmatu, Pakita? Oh! Despedituta zaude! Kale gorrian! Horkan poko kolor! Beti bezain itxazi eta patetiko jarraituko duzu! Prezipitatu egin eiz emakume hau bidaltzen. Lasai, Txirri, geu konponduko diagu arazoa. Txiribitoren aitona, bisargina baitzen! Txiribiton, ibein behin Pakita hori baino finago aizkasko baina. Txiribiton, erasora! Txiribiton, hau zirriparra! Irri, Txiribiton, gelditu infernuko trastea! Animo, Txirri, animo,
Modan egoteko. Modatan zerraio erretzen ari naiz! Erretzen ari naiz! Erretzen! Oh, estupendamente txirri. Michael Jackson ematen du. Michael Jackson, Bai, Kaifaz, da itxirbiton Barrabás, eta segituen aldatuko dizuen nik zuei Luka, please, benetan gurekin egon zareten guzti-guztioi. Bai noski, eta beste batean ere, etorriko gara ona gure tren magikoarekin, ziur! Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Aista txinkurrun txankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Aista txinkurrun txankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. La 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai.